Zerbait eskatuko dugu, izen ordain mugagabeak. Zerbait eta ezer ez. Kaixo, zer modu zaude? Gaur azalpen sinpleak eskatu eta eman egingo dituzu. Ai, ene, ze berandu eta ez ditut erosketak egin. Eta ze eguraldi txarra. Haizea dabil, euria ari du. Badakit, zerbait eskatu eta etxera ekarriko didate. Bai, kaixo, mesedez, pizza bat ekarriko didazue? Xabier Ormazabal naiz. Helbidea, Arbelaitz kalea, 23, 3. B. Ez, ezer ez. Bai, mi esker, aio. Eta zuk zer egiten duzu, zerbait behar duzunean? Bideo honetan, Sandra eta Mane tabernan elkartuko dira. Jonen zain daude. Eta bitartean, edateko zerbait eskatuko dute. Kaixo. Eta barkatu. Lasai, ni ere orain iritsi naiz. Eta Jon? Ez da etorri? Harritzekoa. Jon beti berandu. Tira, bitartean zerbait eskatuko du? Ez dakit zer eskatu. Zurito bat? Kaina bat. Sus, neska. Ados. Kaina bat orduan. Opa, kaina bat eta zurito bat, mesedez. Segituan. Eskatzen duguna, janaria edo edaria, zehazten ez badugu, izen ordain mugagabe bat erabiliko dugu. Zerbait eskatuko dut, esaten badut, zerbait ez dakigu zer. Pizza eskatuko dut. Pizza zehaztu dut. Beraz, gauzak ordezkatzeko, zerbait eta ezer ez erabiliko dugu. Zerbait baiezko esaldietan. Zerbait eskatuko dute Sandrak eta Amanek. Eta ezer ez ezezko esaldietan erabiliko dugu. Ezer ez da formula, ez partikularekin. Zer eskatu du Jonek? Ezer ez. Jon ez da etorri. Izen ordain mugagabeak deklinatu egiten dira. Nork kasuan zerbaitek erabiliko dugu. Adibidez, gaizkinago afarian zerbaitek kalte egin dit. Eta nori kasuan zerbaiti. Hor duzue bazkaria. Zerbaiti gatza falta bazaio, bota lasai. Zein da zuzena? Zerbait ala ezerez? Zerbait eskatuko dut. Zer eskatu du Jonek? Ezerrez, Jon ez da etorri. Utxunea bete. Gaizkinago, afarian zerbaitek kalte egin dit. Hor duzue bazkaria. Zerbaiti gatza falta bazaio, bota lasai. Azalpen sinpleak emateko eta eskatzeko izen ordain mugagabeak erabili ahal ditugu. Noiz erabili zerbait. Noiz erabili ezer ez. Izen ordain mugagabeen deklinabidea. Nor, nork eta nori kasuak. Oso ondo ari zara, segi aurrera.